Egia bat esateagatik, alabak hil behar bazaizkit. Andrea bortxatu behar badidate. Etxea lurrarekin berrindu behar bazait. Egia bat esateagatik, ebaki behar badidate nik eskribitzen dudan eskua. Nik kantatzen dudan mihina. Egia bat esateagatik, nire izenak enduko badute euskal literaturaren urrezko horrietatik, inoiz, inola, inon, enaiz izilduko. Jode, niri poema hau piloa gustatzen zaio, gainera gogoratzen naiz, bueno, aspaldianik ezagutzen dudala, ez da oso ezaguna da. Gainera kantatzen du Mikel Márquez. Bai, Mikel Márquez. Bai, eta hasieratik gustatu zitzaidan piloa, zen, ez dakit, ikusten da, oza, oso miresgarria da, nola idazleak, oza, zen, ematen du guztiz egiazkoa, ez da, eta nola egia esateagatik noraino iritsiko litzateken, ez da, ikaragarria da, zenbat gauza, ba hori, gehien maite duena, eta bere bizitza enbateraino, ez da, ingurukela egia esateagatik, gainera gustatzen zait, ez duelako ideiarik ematen, ez du bere ideiak zein diren esaten, baizik eta egia bakarrik, berarentzako egia zer den, eta ematen dion garrantzia. Horregatik oso miresgarria iruditzen zait eta oso asko gustatzen zait. Gero baita ere ikusten da nola hori beste garai batzutakoa den, ezta? Bueno, orain ere adierazpen askatasuna dagoen problema bat izan arren, ba hori orduan zen ikaragarria, ezta? Bai, oso larria ikusten da. Eta gero gainera gustatzen zait batez ere, ba hori ideia oso argia delako, oso egiazkoa ematen duelako eta ba oso erresa delako ulertzeko, zaila. Bai, segituan hartzen. Bai, eta ritmoa arina du, oso argia dena. Bai. Eta horregatik. Bai, oso zuzena da, ez? Antzematen dira segituan zer bota nahi duen mezua, ez? Baina oso hunkigarria da esaten duen, ez? Nola egia esateagatik, ba, laba... Gaina errepikatzen duela, ez? Egia bat esateagatik, hainbat alditan da, ba, sartzen dizula ideia. Gero baita, ematen dizula, ba, guri edo, ez? Ba, indarra, ba, beste orain guk maititun gauzengatik edo... Zerbaitegatik borrokatzeko edo, berak egiten zuen bezala garai hartan berak zeukan arazo batengatik, ba orain igual ematen dizu indarra baita, batzuk zure arazoen aurrean edo, ba horrela erantzuteko edo, ez? Ba gustatu behintzat gai izateko holako hainbeste miresten dituzun gauza, ba horren alde emateko, ez? Bai. Ala ta guztiz ere nik uste dut nahiko exageratua dela, ez? Zen bai izan daiteke. Zen garai horretan naiz gauzak hain gaizki egon, hainbeste gauza ematea, ez, bakarrik egia esateagatik, ez? Niko exageratua dela. Bai, gogorra, oso gogorra, bai. Gero baita ba hori, ez? Ni jartzen naiz pixka bat, ba emazte edo alaben postuan edo eta jo, pixka gogorra, ez? Naiz eta ikusi ba nola zure aita edo pres dagoen emateko ba zerbaitegatik, ez? Hori oso polita da, oso ideala da, ez? Ba ideia batengatik ematea guztia, baina jo, ba ikustea zu ere emateko gai dela, ez? Ba zure burua alaba edo emaztea emateko gai dela, ba beste ideia horrekin aurrera ateratzeko, ez? Egia esatearekin, ba nahiko gogorra baita. Bai, bueno, baina ikusten dut ez dela inbeste sakondu behar, osea ez digula ikusi behar justu esaten duela hori emaztea edo ez, batez ere da, ba berak gehien maite duena dela, ezta? Eta ikusten dut emaztearena jarri duen bezala jarriko lukela bere burua. Bueno, bai, poemaren zentzua gehiago, bai.